Nikastaðinboran, ækjarsóttaninn sem kísinn lánu varra væsi índisann, eða ækjar nögutinu vöndu porir í kísinn. Ækjar ég pregunti tannan sannan garra hassuntoko, yngirvæk. Senni hæjun índisann, mjög það verðrað síðan þau verðrað á vísi. Febrero, bjátsísinn. Ósæljan bjátsísinn. Eða ækjar ekki að þústaðin bara nekkum pregunti ekki nöndisann, eða að garran er sannan í sínsen, nóngu frendin í bilisinn, eða orðið tannan, sæfstisann. Eta etorri ziren orduan Gernike defendietan ba Gernike etorri ziren Gernike defendietan bombardio egin Gernike eta defendietan etorri ziren eta italianoek eure kolunen datozela marmixen mendatan ametrailean dintu zen eta han izien ba otakaz izien eta eurotaiko bat izizien eusoko bat Morroako gurekin eusoko bat. Izin zen Pedro Muriguen Perea. Darek, ba, ametraiatu egon zen, eta gurekin eta ba, nirekin eta jagoren nesatzen, ba, berak esatzen nireak egin dugu eta Julien da zuhe salbezakie. Hone, barrero torreko zak, barrero ametraiatan da. Zuhe salbezakie, nireak egin dugu eta bertan itxioren. Eta joan ziren, eta guztien abeia datoso da barreno, orduen joan ziren, arratxure, errekara, ba, bela eta beste iru lau, eta beste batu beste lekuiteran tza, eta errekan sartu ziren. Eta errekan sartu eta dozua, kainoberak egon ziren, eta kainoberak hartu, da agoan sartu kainoberia, eta arnazia hartzen hon ziren agotik. Zur eta peu, eta arnazia hartzen. Hama gozten minituen, esan zoen hon ziren lehorek, Bestia ja zin la torriara ikusi duen, orduan arratzutek Gernikera modu zien. Orduan eurek salbe zien, hor momentua salbe zien. Baina gero historiz esan, ba, atxartu hon zala, da nik, nik nuen jakin hori, ba, zala esan gutzut. Nuen jakin harik eta ba, boloan ginen nola hor reportaje bat, bazterri txiena. Eta nire jakin nuen zala nan, enterretu daugela. Zeurek esatu ziren familizek, Uriguen, Perea, familizek, esatu ziren, zelan handik hilo zabia enterreute. Eta badak izila apurokora beran ondan. Gurasoak esatu ziren, hori joan itzen nien bazarriko zera, eta ba, nepo arkazki bitzuteko da, erakutsi ziren, bera, zabia zelan militarrian txike, guradiz esan, eta militarrian txike, Eta zela, gizionan mahoa, mutili mahoa eta gazterik eta betxuk ustu zua gue bizintik. Ja. Bueno, bai hori zuen usabia, bai, bai, emendatane, zeli, marmixen edo ez dauz enterretu eta bai, bai, zelan ez duzu handik ataraten ba. Zelan edeko zuan zertu barik eta jakin ondauen da. Bai, bai, kostekin da, eta eskari ondo zertzien arreletan dano, diru asko kostako dala da, hori txakroan dirip ez. Notu gaur lagun betzu, garantzatikoak, Dareri neuk esan gotziet eta nautxi egun bizen hori sustertuko. Da parentzesan egun beten, joateko gara. Mendatara. Da mendatane, ba, marmixera. Da marmixene jogitzesan, ba, honek, aparatuak hartetorten diez. Balak eta metala eta nondauen enterretu jakintzkero apurukora bera. Joan ginen da, balak eta olamo zera topete juzun behi ez zuen besteri topetan. Da neuk esatzen ontzien, horko izien ez dau hori enterrota. Soloa dago hemen behien, da soloan eskinen munea aldrebizitatik, da metxe eskinen ematen ongo da enterrera. Da zuek koroiara eta ramo urte guztietan erbaten zabizi horra. Da, bueno, eurek arantzateko ez urtien, hau ekarri bio makina bat eta makinaren zidea esertuko da. Da ni Ameriketatik etorren txani, Ameriketara joan txan hori jaialdi egiten dana, boizen, Da, ma guztegun, edo nituz handik etorren txani, ez urtien joateko mendatara, ze, ja, tope durela. Eta, familizirea izan zautzien, eta bai politikue behon ziren, asko onzan, eta asko onzan, periodisteak aldarri guztietakoak, eta, bueno, anon zan zera, Pako, Pako Etxebarria, eta beren emaztia zera, arregi, Eta beste, mutilu txokan arantzadien lan egin durenak. Eta, badan erakutsi uzkoenan, ja, deskubridu horien, da eskeletoa zelan egon zan, da dana. Baina horren historiz eta, hori, harek, baserrikoak,
konte zoen, bera, lehiotik begiri onzala, etorri zinien, zen nazionalak etorri zinien, han eriz de txartu kusuren zolo bastarrien, nesatzien, ba, ah, que todavía no ha muerto usted, sotzela eta, oie, quiero que me digas, gora Euskadi, o viva España, eta, a ver si nos dice viva España, y batiak ez bez. Como? Iru bidera zotziela. Di viva España, da, bat egin bez. Da berak irugarren izatzen dien, gora Euskadi askatu eta eskualtzeta. Orduan, iru tiro motzi izan buruen. Berak lehiute ikusin zuela. Da, bueno, bueno, eta unartin un unzari horre danak esertu dugu eta bai, bai, bizin, di zilikian berbarik egin. Inoaz bez, eta, bueno, bueno, ba, hane agertu zen. Buruen tiro okizobela, zeka. Buruko kalabaria, onberena, egon zan da, apurtu da dana. Ero horren, ba, zer, donostire edo, horra ero horren, eta gero jandik, eta ba, ma uste, hon hile bete zena pasasan, gehiuzkoen dan hori mendatako harriko hain tamitero joateko. Entregetako, gorpue, ja, analizitu hon zan, kotajete hon zan, familizeka zelan ADN zelan konsidita zeuen, eta, bueno, akontezimintu zerratu zan. Emozio handize, beren iru, lau edo bosloa onzien, han? Eta gorpu eroren, ba, zorrentzako zementeri, kanpo santuen, egon zan, da han entre euren zen hori, ba, beste famili batzuen ondua. Palatxe izin zen hori, baina gurek edo kontu kontaz ezan, emozio handize gaz, ba, horrek eusek, ba, ezin izan, konte bolan, borro lan, ze, represali joa handiz gote zala, da, da niri izatu zen ba, zu hori jo gazte zara, eta kontu handiz, nik amasei urte guen itxu zen, horrek, eusek aikiri atetan antzen zen. Da, emozio handiz zertuten zen, nire, zuk ez tozu belan gorik entzun behin gero, pixilik gero, ba, orduan horrekin gero egizete ziren, bueno. Hori, zure guzti zen.